Lankideak gaueko une zehatz eta isil horretan iratzartzen dira. Zenarren loa ebakitzen dute bristadan. Ohean inguru-minguruka dabiltza. Belaun ukaldia bat hemen, besokaska batan, letra gorritan azaltzen den 34 tenore zenbakiei tematuki begira bikotea asperduraz azarratzen deneraino. Ez da historio klasikoagorik. Biharamunean, lo faltaz dauden horiek, lo premia duen izatearen bilutasun mistikoa inorrosten dute. Munduaren legea ote da? Loa eta modioa ordezka ditzake gaznak? Euskaldur nortasuna ilunpeten gabeak zedarritzen du? Lankideek telebistari fidatzeko ordez, zergaitik ez dute asmakizun erotikorik itxuratzen? Heziketagaitik bakarrik ala? Noiz etorriko dira estralurtarrak? Irakurle. Idazleak berak lotarako aztia berriz eskuratuko duenean, edukiko duzu galdera hoi emaniko iardezpena. Gaznamaniako otsoa naiz.